Bueno, ba, nik uste dut Juan Mari Zala euskara eta euskal kulturaren aktivista sutsua, ez? Euskara barren-barrenetik maite zuena, konprometitua, euskara ez bakarrikan erabili baizik zabaldu eta gorde, ez? Eta urrungoentzako balegatu bat usteko asmoarekin, ez? Egin du lan, bere bizitzan tokatu zitzaion bere sufrimentua ere, injustua gaina, eta bueno, hortik atea eta bueno, bizitzeko momentuan ba, gaitzak harrapatuta ba, joan zaigu, eta benetan ba, niretzako bueno, bere bizi forma, profesionalaz aparte pertsonal aldetik, familial aldetik ere, niretzako pena eta tristura handia izan da. Nik bi kontua aipatzea harren, ez? Lehenengoa bere giza kalitatea esango nuke, ez? Nola zeukan harremanetarako doai hori, ez? Gertutasun hori, zan pertsona bat oso maitagarra itentzena, eta horrek euskalgintzari asko ekarri dio. Ez gezurra dirudi, baina azkenean faktore kualitatibo hori nertzako oso importantea da. Eta horrek egin duena da euskararen inguruan pertsona asko biltzeko eta lotzeko almen hori paperak zeukana doai hori, ez, eta hori azpimarratuko duke. Eta bigarrena da bera izan zala bozeramaile eta baita ere partaide oso kualifikatu, ba belaunaldi oso batena, ez? Belaunaldi horrek burutu zuen gure lehenengo berpizkunde serioa herri bezala, ez? Hirurogeiko hamarkadan, hirurogeita hamarreko hamarkadan sortu zena, ikastolen sorrerarekin, eta azkenean euskal kulturak eman zuen aurrera pausoa, eta aurrera pauso hori neurri handi batean euskararen batasunetik dator, belaunaldi honek egin zuen, eta gero gainera ba, horren irakurketa intelektual sakonena Jakin taldeak egin zuen, eta hau izan zen bere partadi importantenetakoa. Beraz, bi elementu horiek azpimarratzea harren, ez? Alde batetik bere izaera, benetan maitagarria, eta beste batetik bere pisua Euskal Herriaren historian. Bueno, nik uste dut lehenik eta behin herri honekiko konpromisoa, euskararekiko konpromisoa, euskal kulturarekiko konpromisoa, eta bueno, orain komentatzen egon garena da herri honetan nola baita ere herri txiki izanik kultura minorizatu bat edukita, euskara baztertua dago oraindik ere gure herrian, alor askoetan, ba herri honek lan egin behar dula jarraitzeko eta bizi irauteko, ez? Ta nik hori destakatuko nuke, ez? Azkenean politikak askotan pentsatzen du gozak soilik politikatik egiten direla, eta nik uste dut herrigintzak eta herri mugimenduak asko egin diotela, mesede handiak egin dizketela herri honi, eta hori da destakatuko nukena, ez? Eta bigarreni destakatuko nuke, bueno, zoritxarrez ezautu zula Espainiar Estatuaren natura zemotatakoa da, torturatua izan zen, ongi ezagutu zuen hori zer dan, eta bueno, orain juntzaigu, baina bueno, egindako lana gelditzen zaigu. Lehenengo eta behin jakinduria, eta tinkotasuna. Euskaz, beak zuen onena ematen zekien, eta euskal kulturari eta euskal gintzari eman diona, ba, izugarria izan da. Beraz, Jakin izena badu beraekin ze ikusia, baina nik uste dut jakintasun hori aplikatu diola herri honen mesedetan, da hori eskertzeko da. Bueno, egia esan, bueno, gaur egun tristia da, bai Usurbil herriantzako eta bai Euskal Herriantzako da. Aurten egia esan, Euskal Erreferente izan ditugun bi figura haundi eta potente galdu dugu Usurbilen, maiatzean Zumeta jontzitza egun, eta bueno, atzo berriz Juan Mari Torrealdei. Ze nabarmenduko genduken, ba, bueno, Juan Mari izan da ez, intelektual bat, langile nekaezina, 60 urteko borruka batean ibilia, atxenik hartu gabe okerrezpana azkenengo egunak arte, eta bueno, bere esaldi gogonetako bat izan zen, ez ezina ekin ez egina, eta bueno, ba, uste gaur egun euskara dakan indarra, eta gaur egun gauden lekun behai eskerrak ezinak lehemen egon gordun oso eskertuta, bai euskara eta bai euskal kulturan alde indako lan guztiagatikan. Eta ni oso grabatuta gelitu zitzaidan ba, epaiketa bukatzeakoan auzitegi nazionalean bueno, ba, gizue, ba, azken hitza izaten da, ez? Eta gaina Juan Mari izan zen azkena, akusatuen arteko azkena, ez? Eta nola esan zuen, ba, 67 urte zituela eta bueno, bizitzaren fin, estadistikana da bera, ba, espero zuela horrengo 10 urtetan ba, sententzia ondo ateatzen bazan,
bizitzea bakean familiarekin eta bere liburuekin, ez? Eta beak oso ni baita ere askotan aipatzen zuen, ez? Nola ikusi zuen etxean Guardia Zibilek nola bere ikerketak, bere liburuak, bere apunteak lurrea botatzen zituztela eta gero zapaldu, ez? Orduan ba sentimentu askokin bizi zuen hori guztia, sufrimendu askoekin eta bueno, ba ni hori daukat momentu honetan buruan, eh? Urteak izango dira ezagutzen genuela, baina gure harremana bereziki Juan Mari eta bion artekoa ba estutu zen egunkari kasuaren arira. Hor baginen ez nahiz batzen hain ondo ospasei lagun inguruko ekipo bat, baina bereziki sintonia handiarekin funtzionatzen genuen ba Juan Marik eta nik. Hemendik aurrera zenbat hitz egingo den Juan Mariri buruz, ez? Ni uste dut Juan Mari ikertua izango den hoietako pertsona bat izango dela eta ikertzeko moduko ondare bat utzi duela. En fin, hor espertoek zerbait esan beharko dute. Baina gainera oso disiplina desberdinetan jardundako pertsona izaki, baina ikusten dut arlo askotarako zera konklusioak atera beharra daukagula, ez? Hizkuntzaren aldetik, soziolinguistikaren ikuspegitik, politikatik ere bai, en fin, ba, nik uste dut multidisiplinarra izan dela bere jardun eremua. Bueno, banik harreman lanekoak horrela izan ditut beraikin, baina batez ere harreman personalak. Bai espetxean, bai gero kanpoan, eta niretzat ere ba, bere gertutasuna, bere niretzat eskaintzen zidan konfiantza, esateko nik barruan neukana, eta hori espetxean horrela egin nuen, eta berak azken momentuan oso gaizki egon zen ez, han espetxean etzeukan kanporatzeko indarrik eta bai bildurra familiagatik, ez da, baina niri horrek utzi dit horako nola ez nuen ikasmatu pixka berari laguntzen edo ez nintzen jabetu horretaz, ni ez ninduten torturatu fisikoki eta bera bai eta beste martxelota denak, ez da, eta bueno, baina oroitzapen ederra pertsona bezala. Osakintzailea eta garai hartuko Arantzazu, nik esango nuke, ez dakik konturatzen geran, baina Euskal Herriari gauza on asko ekarri zizkiola, esate baterako atetik sustraiak, euskararekiko eta herriarekiko konpromiso eta horbiltasuna, baina baita garaikide kasunaren zentzu eta konpromiso ere. Eta Juan Marik iturrietatik erantzun oski, eta beti erakutsi zigun batetik bertako sustraiak bazitula, baina aldi berean munduari zabalduta zegoela. Alde batetik ingo nukena da, gogoratu berak ze bide egin duen, gogoratu berak ze estilo izan duen bide hori jorratzerako garaian, eta zenbat lorpen egin dituen, ezta? Ni baino askoz ere hobeto esplikatu dituzte azken ordu hauetan, ba berarekin zuzenean lanean egon dianak, nik pertsonalki gogoratuko dut baita ere harreman pertsonal estu bat izan dudalako berarekin. Baina gogoratzearekin batera nik nabarmenduko nuke baita ere eta gaur berriak ondo dakarren bezala eta ondo gogoratzen duen bezala, ez direla gauza batzuk ahaztu behar. Eta 2014 urtean egunkariko kasua ja erabat itxi zenean eta amesgaiztura erabat bukatu zenean, berak hori da nabarmendu zuena, hori da esan ziguna, ez da ez ahaztu, eta uste dut ez ahaztea importantea dela, hor galdera askoren erantzunak daudelako, eta memoria historikoa hainbeste nabarmentzen dugun urte hauetan, uste dut importantea dela Juan Marirekin batera ez alde itera gertatutakoa eta horrek utzi dizkigun ondorioak. Eskerrik asko bari. Euskara aldeko langile amorratu, burrukatu eta nekasi bat izan dela. Berari esker, nire gozoian, egunero daukagun euskarazko komunikabide bat, berari eta beste hainbat, eta gaur egunean berria lagun guzti, garen guztioi esker, hor daude, baina ametsa zana, utopia zana, gaur egunean egia da. Juan Marik horretan parte hartzi ikaragarria da. Azkenean, olako jentia egotea Euskal Herriak,
da gure sekretoa, herri bat sendotzeko, herri txiki gara, baina gure tribuan dago jente oso baliotsua. Azpimarratuko nuke, bakarka egin zuen lana, bere ekarria, batetik, baina gero ekipoan lana egiteko zuten gaitasun. Ba, alde batetik pena handi bat, ba, bueno, ba, intelektuala ekintzaia handi bat jundalako, gure oso gertukoa. Beste alde batetik baita ere, azken momentu arte, bueno, bere gaitasun intelektual guztiak inzegoelako, eta bandik emateko zuelako, eta ez da hilabete bere azken liburu entregatu zuela, eta esan nahi dute, bueno, oraindik erabat aktibo zegoelako, bueno, bere lan horretan ez da. Eta beste alde batetik, sensazio bat ere bai atzo izan nuen, gai izango tegaren, Juan Mariren figura ezagutzeko, errekonozitzeko, eta behar duen onarpen eta maila nazionala emateko, ez? Batzutan pentsatzen da, Juan Mari behar bada igual ekintzaile bat bakarrik izan dela, edo bueno, egiturak sortzen, edo egitasmoak sortzenan eta hemen ibili dela, eta horretan asko ibili da, baina intelektuala handi bat izan da, eh? Eta, bueno, herri honi badan eman diola, eta berak seguraski, etzu nahiko zentzu honetan Euskal Herriaren simbolo izan, edo bueno, gauzak nola gertatu dien ikusita, baino hala dela. Baioneako emandun guztiarekin, nola baite, bueno, asko esango zuten honezkero, baina bueno, ba, gerra osteko desertu horretan, ez, euskararen agonia, hiltzeragoaz, eta hiltzeragoazetik norri izateragoaz, eta hori gauzatzeko gaur arte egin duen bidea, oparoa eta emankorra eta eskuzabala, alde batetik egindako lan horren eskertza eta errekonozimendua, eta bestetik lan horixe bera egiteagatik, bere larruan sofritu izan duena, egunkari kasu duen atxiloketa, torturak, eta horrek azken finean gaitza sortu diola eta gaitzak eraman duela, ba, berez, lanean segitzea tokatzen zitzaion, eta lanean segin nahi zuen Juan Mariri. Ba, nik uste gauza asko daudela nabarmentzeko, bat figura erraldoi baten aurrean gaudela, alor asko landu zituena, lan asko egindakoa, eta guztietan ikusten erreferentzia izan zela, bai berak egindako ikerketetan, bai landutako pentsamenduan, bai jorratu zituen hainbat alor, eta baina gaineran ustez izan da euskaltzale aktibo bat, konprometitua. Ikusi dugu egunkarian, ikusi dugu aldizkariak sortzen, ikusi dugu euskal gintzaren inguruko hausnarketetan, proiektuetan, eta gero izan da persona gertu bat, izan da persona bat apoiatu dituena inbeste egitasmo, ez dakit, esango nuke, ba, mende, joan den mendeko eta mende hasiera honetako euskal gintzaren erreferentarik handienetako bat hil zaigula. Bueno, lehenengo da ben galera ikaragarria handia, ez da? Euskara eta euskal kulturarako ekintzailea, pentsalaria, intelektuale handi bat eta referente bat guretzako, batez ere, bueno, gure belaunaldi eta urrango belaunaldietarako ere. Berak esaten zuen ba, berak egindako lan guztia eta erabili basala tresna moduan, ez da? Ametsak bete ahal izateko, eta nik beti hori daukat buruan, ez da? Hizkuntz politikan gure hizkuntz txikiaren normalizazioan amestu behar da eta ametsak izan behar dira eta lan egin eta berak horretara motibatzen gintuen eta motibatzaile handi bat niretzako egia esan eta bizkaitarrales ere ba, bueno, arronago, ez da? Halako figura handi bat eta referente handi bat bizkaitarra eta bueno, gero Gipuzkoan bere egindakoa, baina guretzako galera ikaragarri handia da. Ezagutu dut juizioaren sasoian, ni gana etorri izan momento baten nahi zuela ni bere abokatua izatea egunkariaren prozesuan, eta bueno, ezagutu nuen eta iruditu zitzaidan, osea, persona bezala, kriston persona, osea, bonomia topera. Eta gero, bueno, intelektual bezala, ba, kriston izan da.
baina hori, persona on. Sano ono. Eta nik asko maite izan dut. Beak beldur asko sakan, bain gaur egunean dagoen egoerakin, euskal kultura nondika noa bideratuko zan edo ze gertatuko zan. Nik esaten nion, azkeneko une arte, esate hola zei oteko. Osea, hemen jende militante eta militante kultura da, eta jende profesionala garatu izan dugu, elkarlana garatu dugu, eta nik uste dut, etorre da, ez dago inorentzako aseguratua, baina era batea obestea, aurrea ateako gehala eta gauzak egingo ditugula. Beraz, ne alderrikikan, Juan Mariri lagun bezala eta kide bezala, bakarrikan eskerrak eman nizkiot, bueno, elgarrekin urte hauetan egin dugu lanagatik. Mila bederatzen da berrogeita ez amalauan ezagutu genuen elkar Arantzazun. Bueno, ordutik urte asko elkarrekin, ikasten, gero bizitzen eta lanean. Bueno, Juan Maririrekin galdu dugun ikuste euskal kulturgintzan, euskal gintzan, haundietan haundia. Haundia, batetik, berak egin duen lana personala, ikertzaile, idazle, kazetari, eta bigarren zuzendari eta kudeatzailea. Juan Mari dugula beste azken urte luzeetako euskalgintzaren eta euskal kulturgintzaren zapalkuntzaren eta persegizioaren simbolo nagusietakoa. Esango nuke herri txiki bateko erraldoi bat izan dela, eta intelektual osoa, eta intelektuala berizten du nik eruditotik batek asko jakin dezake, baina gero ez da berbada gizarteari emateko gai, eta Juan Mari zerbait izan baldin bada hori izan da. Ekarri digu jakinduria, ekarri digu modernotasuna, jende askok berbada apreziatzen ez duna, ze bere jakinduria jakindu aplikatzen Euskal Herria behar zituen gauzetara. Liburu mundua aztertzea, kultura aztertzea, zentsura aztertzea, euskararen egoera aztertzea, horiek izan dira, eta ez dira lan akademiko soilak izan, baizik eta herria behar zituen azterketak izan dira. Gizon handi bat, eta nik asko maite izan dudana. Bueno, nik uste dut nabarmendu behar dana, da euskal kazetaritzan izan den figura eta jokatu duen papera. Ez da edonolako persona bat, lanez erakutsi digu zer izan behartzen euskarazko kazetaritza, eta berak dano dakigun bezala dena eman du horretan, ez da? Eta nik uste dut esan behar dela berak finkatuta utzi duela kazetaritzaren oinarri batzuk zertzuk izan behar diren, eta niri gustatuko litzaidake bere izena belaunaldi berrien eskola liburuetan agertzea. Uste dut beti gogoratzeko persona bat izango dela, eta ala izan behar, ala gogoratu behar dugula guk ere. Bueno, nik uste dut izan dela herria ezagutu, maitatu eta eraikitzeko oinarriak oso garbi zituen eta oso garbi transmititu zizkigun belaunaldi baten izarretako bat, zalantzarik gabe, ikasgai eta ikasketa handiak utzi dizkiguna, kolektiboki eta baita pertsonalki ere, eta adiorik ez, Juan Mari. Juan Mari maisua izan da zentzu guztietan, eta lantaldeak sortzeko, proiektuak aurrera eramateko, eta hori guztia goxotasunez eta giro honean egiteko, izan da dudarik gabe nik nire bizitzan ezagutu dudan pertsonarik eredugarriena. Elkar, egunkaria, zer ez da izan euskal kulturan azken 40 urteetan berak parte hartu ez duena, ezta? Euskaltzaindian, euskal idazleen elkartean bere garaian, Usteiren sorreran, proiektu guztietan bera eta Jakin taldea, ezta? Hor egonda, ezta? Eta gero berak bere intelektual mailan, bere ibilbide pertsonala, ezta? Kazetari eta soziologo gizara, euskal liburugintzaren azterketa osoa bera izan da azken 40 urteetan hori landu duen Euskal Herrian, eta hor utzi digu herentzia handi eta latz bat, gai horri heldu behar diogula. Maisu bat, lagun bat eta eredu bat, eta ja gugandik harago simbolo bat.
Joamarik hitzez eta ekintzez ja barnebiltze zitulako beste guk egin nahi gendun hori, ez, ba egunkaria sortzen gidatu gintunean o gidarietako bat izan zanean, baia berak bere ibilbidetik bazekarren ba gu gerora ikasi dugun ikuspegi nazional hori, zabaltasun, irekitasun, pluraltasun hori, kulturgintza politikaren autonomiatik egiteko ia obsesio hori, ez, guretzat azken badian zen kazetaritza independentziatik egitea, eta euskalgintza gizarte ekimenetik, gizarte zibiletik egiteko joera hori, ez. Orduan, guretzat gero egunkaria bihurtu zana, gero berria bihurtu dana, jakin zana, ba, berak, ba, bere zaberrekin oso ondo lagur biltzen zuen, eta oso gertukoa zen, eta eskuzabaltasun ondile ze, nolabait, erakutsi zigun bidea, eta ondoren gentozen hori, ba, bidea ireki eta konfiantza emateko ere, ba, jarrera izugarri ona eukizun. Batek nik, batez ere berarekin eskerrona daukat.